Ordena pila bat gustatzen zait, gauean 11etan lo egitea, eta bisukidekin ezin da, orduan. Ni Madrila hortara ni joa, a la vida loca. Pisua partekatzen dut ikasturtean zehar, bestela udan eta gurasoekin bizi naiz. Pisu bakarrean konpartitu dut pisua. Egoain dela 3-4 urte. Keratera zitzaian eta alokatzea erabaki. 2 aldiz partekatu dut pisua. Guain bertan ere gurasoak dira nere pisukidek, baina izan ditut. Nio naiz 4 etxe bizitza ezberdinetan. Orduan, lehenengo urtean ginen 4, eta gero ja beti bizizan naiz 3 pertsonekin, nit eta beste 2. Orduan, bueno. Ondo. Polonian Erasmus ziten, 2 bakarrik ginen pixun, beste mutil batetani, eta bigarrena Malagan konpartitu nun, eta han 3 neska ginen. Mutil batekin nire institutoan ikasten zuenakin. Bueno, nik nire kasuan logoela bakarrika lokatu nuen, erabakitzen dela beste pertsona batekin konpartitzea etxe hori. Lehenengo urtean bizizan nintzen 3 pertsonarekin, eta gero ja pasan nintzen Laura eta bengara 5. Egokia 2, baina nahi zinez 2 pertsonekin bizi. Maximoa 4 esango nuke. 5-6 izatea. 2 pertsona etxe baten netzako nahikoa, eskezakit berez. Ja gauzak asko komplikatzeiala, bai sukaldatzeko momentun, almazena eukitzeko momentun. Egon nintzen Pariseko Euskal Etxean denbora batez. Hori baldin bada, dala erresidentzia moduko bat, bueno, bale, hor egon zaitezke 12 pertsona sukaldea partekatzen. Polonia joan ginen, ingles maila altua genekalako, berta iritsi ginen, da inglesa ez egin inor. Etxea sartu, eta orduan bilon arten, pues, saiatu ginen gure jabeakin kontaktun jartzen, zeinu bitartez eta marrazki bitartez, esplikatu genion, ez genula komuna aurkitzen. Eta eman zigun pasillo fondoa, eta esan zigun, pues, hau da, komun bat, pixatak akaiteko bakarrik, eta fondoago dakazue beste toki bat, dutxatzeko. Ai, bitu. Nien naiz bizti pixu hortan, ze juni nintzen karrera bukatu nolako, baina lehen urteko pixuan, oendik nire laguna biziana, aurten, esan diate, aste santun nire laguna juntzala bere etxea bueltan, bere pixukidek lehioak irekita utzi zituztela, ez? Aste santu guztian sartu ziala txoriak, eta bera bueltatu zanean, egontzala sukalde guztia, hola, lumekin, eta hola. Eta hasi zala, egun batetik bestea, usaintzen, bai, oso usai, como, ez dakit, oso desatxegina bezala, ez? Eta asitziala hor pentsatzen, zezanoi, egian zaborra zala, tal, deitu zutela enpresa batera, eta sazietela, etxean zehola un roedor, osea, ez dakit, ratoi bat, ez dakit zer zegoen etxen, eta seguraskia izala arrautza jartzen, edo zerbait jartzen, eta orduan, etxetik botatzea hoi nahiko zaila izango zala, eta hoi, bizitzea, roedore batekin etxen. Osea, imaginatu usaila, Egia da laguna ginela eta momentuak konpartitzen genituela, baina baita bakoitzak bere espazioa zeukan. Harremana polita izan zen, esperientzia polita izan zen. Rebotez izan zen pixkat, jakasle bat etorri zen herriko ikastetxea eman zioten plaza urte osoako eta Bizkaira jonda etorri egiteko egunero, eta eskaini nion etxeko logela alokatzea. Batzutan nire espazioa behar dut, eta zaila egiten zait 5 elkartzen garenean, ezakit batzutan egiten zait gehiegi, osea... Laguntasun bat sortu genuen hasieratik, lehenengo momentutik, bata bestean laguntza genekala momentu guztin edo zer gauzatako. Pina bat izan ginela. Estimulo asko eta elkarrizketak bihurtzen dira erokeri bat. Eta nik batzutan behar dut bakarrik egon, eta batzutan 5 izatea horretarako, ez da lagungarria. Liburuen da badaukat, orduan, bea etxean zehonen, ni lanen neon, eta bai gauen elkarrekin agafaltzak gendu, eta ez burutan bea Bizkaira jotezan bere etxera. Hasieran bakarrik jun nintzen bizitzea, momentu hortan ikasten eta lanen neon, orduan etxen denbora gutxi pasatzen nun, norbait egotea etxen gustatzen zitzaidan, lagun batekin hitz egin nun, nerekin etortzeko, konpartitzeko.
ni goizeko pertsona bat naiz, eta orduan gaueko 11etan, 12etan, ordu batetan, jendia egotean ere etxean hitz egiten, eta showak montatzen aktorekin bizi izan naiz beti, eta orduan horrek suposatzen du, ere lagun batek, esango etizena, ze ez da importako Ilargi dela abeslaria ere, egun batean okurritu zitzaion takoi batzuk jartzea, eta Ileniaren performance bat egitea, gero unibertsitatean inbertzulako, beraz izala hor dantzatzen ez takoiekin, Ileniaren papera egiten, eta batean jozigula atea, beko Andre batek, igozala esanez, bere senarrak gaixotasun bat zeukala, eta desorientatze zala, eta bueno, mesez, soinua iziteko, eta guri bronka botatzen aizigun bitartean, pum, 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 eta kao, Andrea galditu zen, zer da hori? Eta Ilargik esan zion Andreari. Agian, zure senarra izango da ez, esan dezunez, klaro, Andreak utzizun, atea irekita, gizona atea zan etxetik, ja, klaro, erorintzen, beraka, eta Andrea, nervioengatik edela, juntzan goraka, gizona bilatzea, eta Ilargi takoiekin pelukarekin Ilenian papera egiten, ez baina beraka erori da, bueno, jetxi eginan, eta klaro, gizona aurkitu genuen, odolez, hola, planta batean, eta gu bizi ginen 3, imaginatu 3 pisu bera erortzea, hola, bueno, etorri zan dia, osea, kristo bat montatu genuen, eta guztia aktorekin bizitzeagatik, ez? Azkenan, Ileniaren papera, gaueko 11 irrintzi bat botata, ze Ilargi irrintzea botatzeko oso trebea da, agian okerrena, egun okerrena, Asko gustatzen zait harremana egitea nire pisukidekin, eta planak egitea pisutik kanpo, eta alako gauzak. Ni baino gazteagoa zan beha, orduan ondo moldatu ginen. Beak bazekin neik zitzaidan gustatzen, ni banekin beha zitzaidan gustatzen. 3 neska ginen, eta batek plana ite balimazun beste bilak saiatzen ginen, batea plana iten. Konpainia esango nuke, erreza naizela, edo pertsona erreza naizela, elkar bizitzeko. Azkenen konbibentzia berri bada. Niretza garrantzitsua da garbitasunakin oso perfekzionista ez izatea. Ez nik ez nun bilatu olakoa izatea, kasualidadez ondatea zan, baina egia da momentun kontuatzen ginela bakoitzak ezan oso perfekzionista bere gauzakin, baina berak bere gauza jasotzen zituen, bakoitzak bere gauzak erosten zituen, orduan ez genuen gatazkaik izan arlo hortan. Beste pertsona berri bat ezagutzen duzu, beste bizitzeko bestera badaukana, bere lanbidea beste badana. Eta nik uste dut hori baloratzen dutela, eta oso ondo sukaldatzen dut. Hori ere bai. Etxea moldatzen barra daukazula. Azkenen logela bat alokatzen duzu, gaur egun beteta daukazun logela bat, traste guztik moitu barra dazkazula, eta gero ere zure intimidadea. Azkenen pertsona sartzen duzu zure etxean, zure txokoan, zure... Horrek ebai, azkenen konpartitzea ebai beste pertsona batikin ikasi behar da. Egunak aurrera joan da, ikasiten dira. Orokorrean oso ondo eraman naiz guztiekin, egia zen behar dut, zorte handia eduki dut nire pisukideekin. Nire esperientzian kaseroak izan dira okerrena eta hoberena baita ere, baina lehenengo urtean Gasteizen konpartitzen nuen pisua. Eta jabea zen agure bat, emakume bat, 70 piko, 80 urte zituen emakume bat, eta zen oso turbioa. Ze, goratzen dut nola geunden etxean behin, denok justo ikasten, bale? Horretan ikasten geunden guztiok elkarrekin, eta superlasa, hor como denak isilik, zakitzer, eta batean timbrea. Eta bai, eta kaixo txaro naiz, txaro zen jabea. Eta etorri naiz pisua erakustera. Erakustera, guri abisatu gabe, batean, bi neskekin etortzen zela eta igo behar zela. Horrelako gauzak, karo, genuen, imaginatu, lehenengo urtea pisua elkarbanatzen, genukan pisua mierda bat egina. Eta, klaro, txipa behean. Horre batean etxean izan zen, kriston erokeria, jarra ginen, klaro, biltzen, ez ginelako kapazak izan esateko, aizu, barkatu, baina hau abisatu behar duzu. Bale, zure etxea da, baina gu gaude hemen bizitzen, eta horrelako gauzak ezin dira egin, ez? Ni beti nago hori, ez? Jabeekin oso aloroz, gustatzen zait, ostras, nire intimitatea izatea, ez? Eta egun horretan izan zen, karo, gu 18 urterekin, dena bildu, platerak armairuetan sartzen, gauza batzuk, karo, tipak igo ziren, eta gu atzetik, denbora guztian. Ez bada berretzuten armairurik irekitzen, porque zeben plater zikinak armairuetan. Errepikatuko nuke. Baina beti akordio bat eukita. Pixukiden arten akordio bat eukita. Pisukidea
izatea eta, bueno, bai, pixua partekatzea guztiz. Nik karreraren lehenengo urtetik jo nintzen pixua partekatzea eta ikasten dezu pila bat besteengandik, baina zutaz, ikuste dituzu ze mania dituzun, etxean ze gauzak exijitzen zenitun gurasoe eta gero zuk ez dituzunak egiten, eta ikasten dezu ere pixka bat zibilizatzen, ez? Nik kristo bat naiz nire logelarekin adibidez, baina ikasi barezu ere, eremu komunetan, pixka bat mantentzen, ez? Jungo naiz, ea ze aurkitzen duten pixuan aktoreekin eta gidoilari batekin bizitzea, eta bueno, nire etxean egun batean drag bat sartu behar baldin bada, sartzea eta hortik ikasiko, ez dakit.